Kastroko epaiari begira nago. Hauxe izan daiteke momentua, bandera, gorria, bera! Lanera bidali ditu. Inigo Ahumada epaileak arraunlariak. Eta hor dira. Zarautz eta Urdaibai buruan Orio segundo bandera, Pedreña 3 segundora. Hasi eta berehala. Ikusi tartetxoa. Urdaibai 2 segundo orain beste guztiek egin behar ditu. Eta hemen denak ere bai baino buru belarri txikitzea eta Urdaibai. Estropadaren buruan Urdaibai. 3 segundora Orio eta Pedreña hobeto orain Zarautz bostera. Eta ea, nolako lanak egiten dizkigu baita ere orain aiztea. Ordoa. Bermeotarrak aurretik. Berrogeita amabi Urdaibairentzat. Castro berrogeikoa markatu du bere txanda. Berrogeita amasei Pedreñarentzat. Berrogeita amazazpi hartu diote hori eta 6 minutu borobilak Zarautzi. Hor dago beraz, momentuz lehen maniobra denborarik onena Castrorena, 5:40 eta txanda honetako onena Urdaibai 5. genuke 20-eko zailkapenean. Hemen duzu edatoa, Urdaibairena 5:42, Castro 5:40koa markatu du. Hau da, baldintza txarretan gainean diferentziak oso denbora gutxian handitu egiten dira. Une honetan Ikurriña legoke jokoan Urdaibai eta Orioren artean. Begira Zarautze zerbait Orioren parera urbildu da olatu aprobetxatu. Horrein olatu Urdaibairentzat da. Pedreñak ere badu aukera, baina ez oso ongi hartu eta olatu ederki aprobetxatu Urdaibai da. Baina maniobrarekin larri biliko dira. Ordoa Bermeotarra. Ordoa Bermeotarrak. Amar berrogeita lau. Ese ere bai, baina gero kalte ere bai. Pedreñak lanak. Zarautz ere hortze da eta Orio da torre. Tokian ekin dio maniobrari. Zaure Andreon, aize bola daudia gainera orain. Hau estropada. Zarautz maniobra ostean bigarren abiatu da, Pedreña hirugarren abiatu da eta Orio laugarren. Epaimaiko demorak ez hori hartu beharko dugu. Kontutan, Pedreña hortxe delako gaur estropada txukura egiten. Hirugarren ziabogan Urdaibai, 17-0 bederatzi. Erne, gaurko puntuoi begira, gaurko jardunaldiari begira, Hondarribiak denborarik onena marka dezake eta 16-57 egin du Hondarribiak hirugarren ziaboga. Gaurko denborarik onena Hondarribiarena izan daiteke, baina hemen Ikurriña dago jokoan eta horretarako Urdaibai du abantaila handia. 17-0 bederatzi Urdaibai, Pedreñak 17-28, 17-23 Orio, eta 17-40 baina eskura dute Ikurriña. Ulotik ateratzea lortzen badute. Alare ez dute izan, amaien. Gauko amabi puntuak. 21-46, gauko amabi puntuak Urdaibairentzat dira, eta Ikurriña ere bai. Urdaibairentzat, gauko puntuak eta Ikurriña, dena Urdaibairentzat. Orain Pedreña bigarren, hori olatu aprobetxatu zartetik aurrera dator. Orain sartu da, Pedreña 22-16, hori 22-19. Eta hemen dator orain Zarautz. Zuloan baita ere, orain olatua, Zarautzentzat, Urdaibai Hori, puntu kandizkio. Hemen duzue pantailan. Ofiziala da, Urdaibai garaile 42-26, Orio 11 segundora. Atzo Orio zuen 11 segunduko abantaila, orain buelta. Urdaibai gaur Hori 22 kandizkio. Ikurriña Urdaibairentzat, 2. Orio, 3. Hondarribia, 4. Castro, 5. Pedreña, 6. Cabo. Ikurriñari begira eginiko zailkapena. 7. Zarautz, 8. San Pedro, 9. Zumaia, 10. Bekos, gero Arkote eta azkena